Iepa lagunok, ongetorri lastatxapelen kanalera, ongetorri Total War Warhammer bira, hasi aurretik, ba, mi eskez ni jarraitzaileak izateagatik, zuek gabea hau ez litzatekelako berdin izango, euskara dakizun egi eta ez dakizun egi ere, eta horren honetan, ba, etorri karreko dugu bataia bat, abentura bataia bat. Zuzenean, Tauroxekin, ea zer moduz moldatzen garen, beraz hemen ikusiko duzue partida ondo joan den, ala ez. Horrati, joango gara Tauroxen gana, a ber... Urron zaude gero eta Tauroxen gana. Vale. Betiko lez, zehatu gara izan aliketa hobekinen jokatzen ea zer modu zateatzen zegoen batai hau. Orkoak gurekin. Terak dituzte, elfo gehiago eta norseak. Guk ez daukagu zalditeri harina oberena. Baina, beno. Itxala jargraefeko ak eta elfa sorginak beldura pur bat ematen dit. Ematen dizkidate, beraz, kontu zibili barko gara. Angaren lengua bonzoina. Ez, izenako esneiko interesgarriak dira lezen daitek. Vale. Venga, usa con tu sueco o oh, na. Lehen talde modua. Lehenengo taldea. Lehen da biziko frontea. Migarren taldea. Horra. Minotauroak hor eta hirugarren taldea moduan. Arpia joan mugitzen horra. Hortik euren aliatuak datoz. Txakurrak laugarren taldea. Eta besteekin moldatuko gara.
Odol altarea. Alte deskerreko botoiarekin zagoan aurrera, biak mantenduta. Curra corti. Jarraitu hor, presioa sartzen, zueko horra. Vale. Lerroa besortu, zueko egin horra. Zuek atzerago, bigarren taldea atzerago, zuek jarraitu horra, horiek ez dire itzuliko. Hori zuntzitza garrantzitsua izango da. Zuek horra itzuli, zuek. Horra, zuek jarraitu. Gorra. Vale, es hora de carte. Saldidería, guardia belcha, hidrabat. Corra, vale. That
Pero Juan Aurrera. Se ve que te va y ahora sí que dirá. No dudas, Arten. Gauza da norseak falta direla oraindik. Errefortzu gehia. Zuek horra. Zuek zentratu hor. Borroka da berriro. Taurus gainera ez dugu atera. Pas ondo. Hori ezin dugu kontrolatu.
Eta, supuestan da, principios hau, falta zaizki bi aventura bat eta diktadura zena errezen etarikoa dela. Etorri nire gana. Agian arrapatzen badu. Etorri nire gana. Zigorra. Zeron hemen argazkitxo bat ateratzeko. Tauro egin eta elfu iluna nora joan da. Horri da. Hidra bigutara joan da. Argazki polita ateratzeko. Taurok zena hidrarekin agian. Hemen.
Ah, bale, hau sartu da berserke modu antzeko batean. Justo momentu hori harrapatuko zaituztena. A ver. Itzuliko. Bataio dortxu bat izan da, bai, zarantzarik gabe gainera. Eta zu joan Arantxa guztiak erraldon iaren kontra. Agian hau itzuli daiteke, agian ez. Irasi dugu. Hemen ere erraldoia. Garaitu dugu. Bai, oso gutxigatik irasi dugu. Egun joango gara emaitzak apur bat aztertzera. Bale, esan daiteke gure gerlariak nahikotxo portatu direla. Ez ditugu unitate oso asko galdu. Hemen bestigorrak berlan ondo egin dute, 167, 115, 127, hauek, ba, bueno, apur bat proiektilak eusteko lan paregabea. Minotauroak ere sekurako lana, 105, 112, txagurrak ere lana ondo, hauek ere nahiko fin ibili dira. Ba, bueno, lagunok, hau izan da dena, espero du gustoko izan zaizuela, torrengoan gehiago, agur.